Gaur elkartu gara hemen manifestazioan ateratzeko, maiatzaren 17an eskuartzi sozialeko epaiketa izan behar zelako, patronal estatalak salatu egin digulako hitzarmena, eta bueno, atzo bertan jakin izan genuen epaiketa atzeratu egin dela, ez dugu data berririk. Horrek usten duguna da irailean izanen dela epaiketa, eta bueno, ba, gu ikusten duguna da egoera honetan egoera berdinean gaudela, hau da, hitzarmena arriskoan dagoela, eta gu sindikatutik horretuko dugula borrokatzen, salaketa hau kendu arte, ez? Eta sektoreko 2000 langileen lan eskubideak bermatuak eta respetatuak izan arte.